Gaurkoan Euskal Herrian oso preziatua dan janari bat izango dugu izpide, izan be, gatzatuan inguruan ingo dugu berba, eta hortarako Arantzazura etorri gara, goiko bentara, hemen iten baitaue gatzatua, eta bertan azalduko eskue, zela iten dan, zintzu dian gakuak gatzatu on bat iteko. Guazen barrura. Egunon, miren, aipatu do sarreran, gaurkoan produktu preziatu hau eukikula berbagai, Euskal Herrian asko konsumiten den produktu dalako, eta oin, igual beste garai batzukin konbaruta ez dalako hain sasoiko produktua, baina berdin asko konsumiten den produktua da, ezta? Bai, asko, ondiok bebaitxa. Egixa esan, oindala urte batzuk zan oso sasoikoa, eta enbutexakon importantzia garai baten udabarrixan eta orduan bakarri jatia. Oin zela ez nia urte danean dauen, bihotzak urte danean dauzen, pizkat, oi fanin ja, no? Baina artian be, zuk gatzatu etxeko esniakin eta inten dozunean, hori balio badako, hombre. Goiko bentakoa berezisa da? Jente asko eskaketan dago? Bai. Gu egisa esan urte danean zaiaketan gara kartan eukiten. Ez dakit, nundik, zez, nekin iten dozuen? Gu goineztako arde asko, baina azkenengo, guk etxeko ez nedana hortak erabiltzen du momentu gatzatu etxeko. Esan dut, preziatua da, urte askuan konsumiduan zerbait da, eta gaur egun be, modu askota jaren dizke, ez? Gatzatuak. Bai, eta jentiak inten dago gauza berdinak be, baita, aldozu estixakin, azukarrakin. Tradizionala zan hasiera baten ikuste dut azukarrakin bakarrik. Eta gero estixakin. Intxaurrakin, konfiturakin. Asko aldatu da, jateko eria urte honetan, ez da gizien oin zenbat tempoa. Nik uste manteniun jala, era tradizionala manteniun jala, horrati da, ez daki, horrati da ina preziaua, eta nik uste purista asko dauzela zela jambia dan ala ez, ez nia infusion hau bia dan ala ez, eta hor dauz. Jo, ez nia beha garrantzia okiko, ez? Bertako ez nia izatea eta produktua kalitatezko izatea jentia eskartuko, ez da? Bai, hori da. Zeuek horren aldeko apustu egingo zuela imaginaiten dut, ez? Bai. Kalitatea bermatu. Eta gero, ezke horre eragina dako, ardixak buan dabitzenian, udabarrixan belar freskotxua jaten dauenean, eta hori horrek eragina dako, zaporien. Gomiztegira etorri gara, izan be, gatzatuak zedako horren preziatu dozen ja bere osagai nagusisa esnia. Eta esnia nun lortzen da, hemen atzien dakune ardi honetatik ekain murua dago gurekin, Gomiztegiko langilea beha. Ekain, esan dut, gatzatua lortzeko iteko esnia garrantzitsua. Esnia nundi lortzen da, hemendik. Zer dako berezisa esne honek? Lehenengo eta baina ardi esnia dela, ez? Ze ardi, gudokon ardixak die latxa arrazako ardixak, kasu honetan buru gorrixak, mutur gorrixak, eta azkenian, esnia eurak emuten dabe, eta eurei esker jaldeikeu, bai gatzatua, bai gaztaia, gure kasuan, eta horregatik zeintzen ditugu hain ondo, esne hona emuteko, eta hortarako bai. Esne hona emuten dago, ez ziur gainea, ez? Bai, azkenien oso kontrolatuta ardixak, gube bai, baina ardixak oso kontrolatu daz, eta analitikak eta etxen ditugu, jakiteko esnia ondo dauela, eta gero bai alimentazio aldetik, osaintza aldetik, osasun aldetik, kontrola ondixea dauzkagu, lan ondixea itxen gau hortan hobetzeko, eta kalidade oso honeko esnia da bai. Bakarrik ardi esni esan leke, ez? Gatzatua iteko balten dana? Bai, normalian, ohitura gatzatu bezala ez dutzen dugun hori, ohitura da ardi esniakin itxeko. Eta zenbatero emuten daue, edo zenbatero lortzen dituzu zuek? Ardixak esnia emuten dau, umein da gero, ez? Eta umeitzeko, eukitzen daue 5 hilabetetako ordunaldi bat esango, ez da ordunaldi bat, gestazio bat, 5 hilabete eta orduan arkumia eukin da gero, esnia ematen hasten da, berez arkume hori hasteko, ez? Orduan hartzaileak egiten du, arkumea hasita gero, egiten duena da, ardiari esnia bitu, esne hori bitu,
eta esne hori erabiltzen da, bai gatzatua, o gaztaia, o beste esneki batzuk egiteko. Baina bai, kasu honetan, bai gatzatua, o bai idiazabal gazta gure kasuan, ardi esnekin egiten da bai. Hilabeteka berbain ja, esango bai, gure kasuan, hor hartzai bakoitzak pixkat bere manejua dauka, baina gure kasuan arkume jaiotzak gehienak izaten dira urtarrilean, eta jarraitzen dugu jeisten ardixak gustura arte. Beste batzuk aurreratu egiten dabe pixkat arkuma jaiotzak, arkuma hori gabonetan kendu ahal izateko, eta jarraitzen dabe, ekaina uztaila bitartean. Baina hoxe, normalean 7-8 hilabetez jeisten dira ardixak, eta gero beste urtean zehar beste 4-5 hilabete egoten dira esneik eman barik. Entzun ditugu orduan, esnien gainekuak, oin goiko bentara bueltauko gara, jakiteko, zer dan inbidena gatzatu hori lortzeko, eta aukeria muten bozkue gero, gatzatu hori dastatu ahal izateko. Gomizte egiti bueltan gauz, ikusi du zelago berezisa den, gatzatu egiteko ebalten den esne hori, eta oin ikusiku gatzatua beha zela egiten den, eta ze prozesuan jarraitu bihar duguna. Miren, hemen dago esnia, zetok egiten da peroketan jarti, ez da? Esne hau gordini dau, esne hau imiuna da egosi. Azteko egosi, ondo egosi. Egudeko itxura bat, leku askotan ez da egiten, eta guk etxe honetan dakun itxura bada, kanela pixka batekin esnia pitin bat aromatizia. Zapore hori mutia, ez? Dauz purista askoak esaten dauenak ez tala. Ez zer bota bihar esnia, iberez dako lanekoa zabore eta gauza. Udakuk noitxuria da. Egisa esan beste leku batzutan be baita dako joitxura pitin bat beste gauza batu botatzen. Hori ja bakoitzak, sukaldai bakoitzak bere... Baina guk kanela pixka bat botatze hori betikin izan du. Oso ondo. Zutan daku, bere garaixo baina, igual ez zukainian hainbeste aukera, zua egiteko beste kontu batzuk erabiltzen ziren, ez? Hori da. Esnia behoketako zela... Eta egisa esan gatzatuen inguruan, tradizio o leyenda zahar bada, no? Harri txabolatan, hartzaiak intendenian esnia jeitsi, txabola ekarri, eta zutatik harri bat hartu eta bertara sartu. Hori garai baten egin zela esaten da, guk ez du... Nik ez dut izautu nire jak izan dau bai ez. Bai, ez da, neu ben ez dut bizi izan hori, baina... Harri horrek intenela zutan, berehala esnia erakinera. Eta hola ja... Eukain gatzeixa bota eta ja segidaren jenin gatzatua. Zenbat denpora auki behar da zutan? Egisa esan, gordini dauen esnia, inbida irakin. Esnia irakin. Irakin arte bertan? Gero prozesua da luzioa, horreatik izatik inbiozu, temperatura hori bajau. Eta ze temperaturatan egon, bia zela ziurtaketan da... Tradizioz, beti izaten da irakin eta gero, gertu egongo da gatzatu egiteko, bietza sartzen duzunean, eta esnia dauenean berua, baina ez zara erreten. Hori da tramo handi bat 40 eta 70 gradu ingurua. Tramo hortan. Hori da, gatzatu egiten hasi izateko... Hori da, biletzana da, oso da metodo oso. Bai, bitzanak bilatza... Baina da oso, balixo dau, baina balixo dau baita biberoi bagerraketan dozunean umiai, o papilla bat iten dozunean umiai, hori. Termino hori ez erreteko termino hori. Behin gradu tarte hortan dauela, zer da urrengo iten dozuna, zer? Bueno, urrengo pasua, hemen dauz era desberdinetan iten dau gentiak. Jente asko botaten dau ontsixan bertan, gatzai pitximat. Guk oitxuria daku, ontzixak bete eta gero gatzeixa bota. Esniak egozi dau, eta orduan ja, gure utxuriola da, jente asko gintzen dau bertara bota gatzeixa, batzutan ontzitxa bota. Ontzira bertara? Bai, ontzira bertara, beste batzuk bertan ja tantantxo bat botata euki, baina guk gintzen duna da, lehenengo ontzitxa bete, nahi duen ontzitxuak, Norbea gure ban kantida dira. Bai, hori da. Eta gero, hartzen du. Eta neurriak egiteko beti kutsaratxo berdin erabili. Hola xen, sartu.
Eta nahaztu. Eta nahaztu. Batzuk, ikusi izan dut, batzuk ez dauela nahazketan besta. Gure itxuria da, Hori esan duna, Pitxi norberak, bat, sukaldari norberak, okitzak, Nahaztu. behan... ontzi hau handitxu haua, pitxima gehitxua. Pitxima gehitxua eta... Horrek aporten xeu zer, hori, solido... Honek egiten dauena da, proteinia solidifika. Ona jauta, zein ja hurrengo pauso, zer da inbiar dana? Bueno, hain bidana, itxi, bakarrik, munduko postri zamurrena da. Itxi bakarrik kuajau arte. Eta frigorifikoan Bai, sartu hori behar da. da. Batzuk ez daue gure izaten oso hotza, urruan kanpuan itxi bestela, utzitu. Eta zenbat denpora, bihar esaten dago honek, 5 minutu, 10 minutuan gertu da. Orduan samurritekoa, ez? Oso, munduko postri zamurrena. Bihar dian osagaixa edukiezkeo, Hori da. Asuntua da, esnia grasa asko baldin badako, zapore gehiago. Esnia meia eta harina baldin badako, izango da gatzatu bat, Oso ondo. ezua betxu hau. Bueno, miren, atara dugu ja, gatzatua ondo ja kuajauta esaten da modura, ez? Frigorifikotik, eta hemen daku, jentia guztokako estixakin, azukarrakin... Azukarrakin, SB bai, hori ja izaten da pitimat. Probau ingo, ez emozko orten dagoen, nik SB bai probakot, nik aukeran SB baik. A ber, nik be probakot SB baik. Oso ona. Ze fina, Bai, nik hola guztain xate, Nik azukarrakin hartzen dut normalien, baina, bueno, aukeran eixo dut. Jente asko dagoela, azukarra... Asko guztain xakon, ez da? Erdi, ixixa. Gusto asko eta gauza asko jarteko, bai. Oso ondo, miren, mi esker, erakusti harren, gatzatu gazilekin dan, zeure gatzatu probaiten... Ez dago hola, Ez dago misteri hondik, gu etxian inalku, eta ikusentzulia etxian inalko dago mendik aurrea, beraz, mi esker. Zuri.